herri bat definitzen duen osagai garrantzitsuena bere kultura da. Musika zati bat delarik. Bere ezagupenerako derrigorrezkoa da musika hori jo eta entzuteko erabili diren soinu tresnen kolore timbriko, ohera, funtzioa, itxura, egitura, jotzaileak eta abar aztertzea. Euskal Herriak badu beste herriek duten varietatea. Mingain bikoitzeko txunprinua, txambela, dultzaina eta Nafarroako gaitza. Iliofono txiki bat gurean trompa izena hartzen duena. Perkusiozko, tobera eta txalaparta. Txokazkoetatik rondalia. Txirula eta txistua flauten familikoak. Klarinete bikoitza den alboka. Gure akordio diatoniko edo trikitixa eta zenbait soinu tresna laguntzaile. Jatorrizko jotzaile eta informatzaileek erakutsiko digute guzti hori lan honek ematen duen neurrian. Txunprinua soinu tresna ezezaguna gehienentzat dugu. Baina ez da ezezaguna Nafarroako Larraungo bailaran. 1930 urte arte gutxi gora bera jotzen bai zuten bertako hartzaiek. Iribesko jomotista lasartek ondo ezagutzen du txunprinua. Ez alda? Bai, hau da, txunprinua. Hau egiten da urritze makile izerdi dauken denboan. Maiatzan erditik gora eta beltan ebaki bildu da atzen errenagen zeuratu bitxuluein da hartzen ziren jotzen. Da gue gazte denboan ala ezautu ginen guk inguru hontan. Hartzaieke urrun etortzen ziren menditik esen egin. Da txunprinu eskuntziela. Da lekutan egelditu da jotzen ziren badarkoak muskurraldetik, irezkoak erre aldetik, aldikoak zeatek rizondik, onotza. Da denok emengo gazte guzie kanpo batea eta hain soinuk haetzen eoten ginen. Oso alegrantza handi ematen zuen, goizetan da ilutzitan. Jendeek espa handi izaten zuen. Urrun ekusteko. Gue gazte denboa uzi, tresna hotxek izaten ziren ba. Turumbele, turumbele, urumbele, umbele, turumbele, urumbele, turumbele,
Siberoan aurkitzen gera, Lakarriko herrian. Gurekin, Pierre Caubet, bere emaztearekin, eta bertako apaiz jauna Junes Cazenabe. Euskal Herriko kulturaren alde beti lanean ibiltzen dena. Orain ezagutuko dugu txambela, soinutresna, zer dan. Bai, ordian txambela ezagutu beno lehen behar dizugu jakin nungien heben, Lakarriko herrian gutuzu eta Arhaneko auzuan. Arhaneko auzuan bizi da Pierre Caubet Subuko etxian. Hebenkua da eta beak erraiten nahaldeik nuiz hasi zinen zue txambelan emaiten. Hamar urten enguian unduzun. Bai. Eta uste ditut zizunien, eta hiuntan hoita bostian berriz hasi. Bai, ordian ikasi nahiz hasi nintzen, eta hiuntan hoita bost urtin arra eskigaine zainun, eta ordian arra entrenatzen hasi nintzen, eta puska bat, aminiotik hasi nintzen. Eta geosti hola, nuiz edo nuiz ainuzen, mena bekan. Bai, ez peitzen emaiten txambela galdu ipezala zuzun. Pürki galdiazuz. Eta ordien zukara pizza ziduzu hola. Ene saharretaik eta saharragotaike bazelen zunipena etzizine segitzen. Bai. Eta zuk maite kenduzu ez baduzu zu bizitzeotan egin maite zunien txambela beti. Behar nizen heltu. Bai, ikastea minibat. Bai, eta zinen heltzen zentako ez peitzunien mihiduaik editen uste diten. Hoiduzu. Mihidua isiatu nizen ordian, zain kurtean, eta erozitu nizen egitia, uken nizen denboa bai, egitek mena erozitu eta gudin, aminibat ikasi nizen. Nigare ziltzeko kantorria. Nigare txoreten nintzen, nigare ziltzeko. Ez ordian mendian, nuzadi ziltzeko. Gipuzkoa eta Bizkaia aldean, festa eta erromeri guztietan entzun den soinutresna dultzina da. Bizkaiko Arratia Bailaran, Bediako herrian eta Barrueta auzoan gaude. Gurekin, Juan Aiesta Urkidi, Euskal Herriko dultzineru zaharrena. Orain dela, 93 urte jaio zen, hemen Bedian bertan. Eta 13 urtekin, hasi zen dultzina jotzen
hemen inguruko festa eta erromeria guztietan. Inez, Juan Aiesta Urkidi. Bedian jaioa, da bedian hasie. Da amala amaost urtegaz hasi nintzen, duntzina ikisten. Da gehiago beti segiten dut erremeritan, da aldixen leku guztien. Zeinek erakusi zizuen duntzina jotzen? Demetrio Atetxe, zera berriz guzemia zan bai hemen bizitzen. Da dukazan ehonde bide irukidu, altu eta fuertea. Baina gondo joten. Da domeketan, domeko batzuetan joten nintzen bera, nafitea edo joten bera, eta batera, eta gero bi jaketak joten ginen erremerin batera. Erremeritan lehelango kobratzen txakortxikerra. Jantzaldi bako txeko. Da gero urtazuan txakortxikerra. 5 centimos, da gero zera txakurran dira altzeuden. Da orduan apurbet. Orduan. Juan Aiesta, gaur egun ere, oraindik noizbehinka, dultzina jotzera joaten da toki batzuetara. Eta berarekin, Agustin Alonso gaztea, tanborra jotzen ibiltzen da. Guk entzun dezagun, zenbait doinuak joko dute orain bien artean.